Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zer modu zaudete? Ongi, seguraski ostirala ailegatu da eta deskantzatzeko unea da orain eta horretarako aukera ezin hobea duzue gurekin. Eseri, erlajatu eta gurekin gelditu. Gaurkoan 3 elkarrizketa izango ditugu, ekartzen dizkizuegu, eta oso desberdinak gainera. Lehendabizikoa hasteko platoan. Ales Mimentza Zizurko zinegotzia izango dugu gurekin eta herrian Zizurren sortu berria den coworking espazioari buruz hitz egingo digu. Jarraian platoa utziko dugu eta Mendillorriko Zibiboxera joango gara. Han Beñat Raiarekin egongo gara. Aste honetan, orain dela 2 egun Iruñean estreinatutako Eskuarriak Oteizaren aria deritzon ikuskizunaren zuzendari. Hogeigarren mendetik ibiliko gara gaurkoan. Lehendabizi 1933 urtean. Gaur bezalako egun batetan urte horretan, 1933an, Alemanian alderdi naziak prentsaren gaineko erabateko kontrola ezarri zuen. Eta zentsuratik adierazpenarekin zerikusia duen beste berri bat daukagu, beste berri ez efemeridea. Kasu honetan, 1979an eman zen gertakaria, zehatz-mehatz Londresen. Monty Python's Flying Circus programa komiko eta famatuaren lehendabiziko saioa emititu zen eta. Goazen gaurko titularrekin. Nafarroako gobernuak E mailako langile guztiak D mailara igoko ditu eta administrari laguntzailearen postua administrariarekin parekatuko du. Beaumont kontseilariak eta LAB Comisiones Obreras eta UGT sindikatuetako ordezkariek funts gehigarriak banatzeko akordioa sinatu dute. Iruñeko udalaren berdintasuneko ordenantzaren proposamenaren zirriborroa aurkeztu dute gaur. Iruñeko udala eta Nafarroako antzerki eskolak antolatutako aurrendako antzerki testuen 27. lehiaketaren irabazleak Javier del Barrio eta Goizeder Iturain izan dira. Parlamentuak inbertsio jasangarrien legea onartu du. Mikel Aranburu Ogasun Kontseilariak lege proposamenik izango ez balitz ministerioak ez lukeela erantzungo adierazi du. NOK banakako 2 gela gaitu ditu obesitatearen kirurgiaz tratatutako gaixoentzat. Obrak 45.700 euroko kostua izan du eta ari esker zabalera bereziko mugikortasun arazodun edo isolamendurako premiako gaixoak artatu ahal izango dira. El Milagro de la Niña konpainiak antzerkia, dantza, musika eta ikus-entzunezkoak uztartzen dituen ametsetan izenburua duen ikuskizuna taularatuko du bihar larunbatarekin. Egin dezagun aurrera gaurko egunkarietako azalekin. Hasteko Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, gobernu foralak ez du berekideek onartutako 113 milioien inbertsioa bermatzen. Azaleko argazkian Amaia Romero musikari iruindarra dago, Amaiak gaiarre konkistatzen du izenburupean. Ea zer daukagun Diario de Notiziasen. Lerroburu nagusian, delitu sexualak direla eta Nafarroan kondenatutako 775 pertsonek ezin dute adin txikikoekin lan egin.
Azaleko argazkian Amaia Romero musikaria Gaiarre antzokian ageri da. Titularrean bere esaldi bat paratu dute. Nire lehenengo diskaren abesti guztiak konposatzen nabil. Gara egunkarian hau daukagu. Lerroburu nagusian, Nafarroak 113 milioiak gastu publikora desbideratzen ditu Madrileri itxaron gabe. Azaleko argazkiak Euskaltzaindiaren 50. urteurrena dela eta atzo Arantzasun egindako kongresuaren momentu bat erakusten du. Azpian hurrengoa irakurri daiteke. Euskaltzaindia sorlekutik etorkizunari begira. Goazen orain hedabide euskaldunekin, lehendabizi berria egunkaria. Goikaldean lerroburu nagusia hau ipini dute. Medikuntzako ikasleen 40% euskaldunak izateko neurriak aztertzen ari da Euskal Herriko Unibertsitateak. Beherago azaleko argazkian Fermin Muguruza ageri da eta bere hitzek osatzen dute titularra. Arte diziplinien arteko mugak hautsi ditugu. Bere Black is Beltza filmaren inguruan horri buruz hitz egiten du. Alboan zutabetxo batetan hainbat eduki ditugu lehendabizikoak hurrengoa dio. Eskoletarako lege ekinaldia bertan behera. Horren azpian Euskaltzaindiak kongresuari ekin dio batuaren erronkak aztertuz. Beherago polizien legearen tramitazioak ez du jaso kontrako botorik Nafarroan. Horren azpian tentsio eguna generalitatean botoen delegazioa dela medio. Eta beherago kirolari dagokionez, Igor Zubeldia Realeko jokalariaren esaldi bat ageri da. Pixkanaka ari gara hurbiltzen Garitanok nahi duen jokora. Izkinean, nire deportatua bisitatu eta itzultzeko hegazkina debekatu, esaten du berri batek. Horren ondoan eskuinean, ordezko langile publikoak abusuz kontratatuz gero legez kanpokoa da kaleratzea. Eta amaitzeko, Gazteluetako ikasleak adierazi du, ikaragatik ez zituela arinago salatu abusuak. Bukatzeko jo dezagun Euskal Herri Irratiko webgunera. Goian ezkerrean, Mikel Will Nafarroako ahalduguko primarioetara aurkeztuko da. Alboan Urbasako igoera bertan bera. Beherago ezkerrera bueltatuz, Iruñeko udalak babestu egin du espetxearen Orubea intsumisio parkea izendatzea. Eta amaitzeko beherago ezkerrean jarraituz, inbertsio jasangarrien legea onartu du parlamentuak. Eta hori azken aurreko albistea, amaitzeko orain bai, bereizgarri izateko arras baztan deritzen albistea daukagu horren ondoan. Ezagutu dezagun aste honetako agenda. Gaur eta igandera arte Gaztelu plazan Antzinako eta Bigarren Eskuko liburuaren 38. azoka gauzatuko da, goizetan eta arratsaldetan. Era berean, gaurtik eta igandera arte, Outlet Navarra Motor Show ekitaldia ospatuko da Nafarroa Arenan. Espazio berri hau ezagutzeko aukera bikaina da beraz eta sarrera doakoa. Bestalde gaur eta bihar, Central Cafe antzokian Beltza Weekend jaialdia burutuko da. 3 egunendako atzo hasi baitzen, 30 eurokoa da sarrera. Gaur arratsaldeko 8etan Iturramako Zibiboxean, Garekide zikloaren baitan proiekzio bat eskainiko da, dokumental batena. Markak izenburuarekin, sarrera 6 euro balio du sarrerak. Bihar eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean ziklo berdinaren barne, Garekide zikloaren baitan hain zuzen ere, antzerki bat euskeraz ametsetan izenburupean. Sarrera 3 eurokoa da. Bukatzeko bihar gaueko 9etan Burlatako kulturetxean, Elkanka musikariak kontzertua eskainiko du. Sarrerak 17 euro balio du.
Goizean lanbroa, zeroa laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maximoek berdin jarraituko dute. Larunbata goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zeroa laino gutxikin egongo da, tarteka goi lainoekin. Arratsalde gauean lainoak ugaritu egingo dira. Arratsalde gauan partean prezipitazio txikiak egin dezake. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Arratsaldean ipar-mendebaldetik finkatu eta bizi ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak nahiko jaitsiko dira. Igandean, temperaturak behera egingo du nabarmen eta giroak erabateko udazken itxura hartuko du. Zeruan lainoak izango dira nagusi eta tarteka zaparra da botako ditu. Temperatura beroenak behera egingo dute, maximoak 20 gradu azpite geratuko dira eta elurra iritsiko da Pirineoetara, 1700 metro ingurutik gora. Egin dezagun aurrera, Iruñerriko albisteekin egingo dugu eta zizurrekin hasiko gara. Zizurren ere Euskaraldia ekimena prestatzen ari dira. Proiektu honek azaroa eta abendua bitarte 11 egunetan zehar euskararekiko dauden ohiturak aldatu nahi ditu hobetu aldera noski. Nola bi profilen bidez, belarri prestak euskaraz entzutea eskatuko dutenek eta aho biziak euskaraz egingo dutenek. 16 urtetik gorakoa baldin bazara ez izan zalantzarik. Animatu zaitez eta euskaraldia.eus webgunean izena eman. Zizurrekin jarraituz gertu dagoen beste data bat azaroaren bata da. Hori dela eta nitxoak berritzeko deialdia egin du Zizurko udalak. Epemuga gainditu duten 1988, 1988 eta 2008 urteetan egindako lurperaketek azaroaren 30 arte daukate luzapena eskatzeko edo gorpuzkinak beste leku batera mugitzeko. Bestelaz, udalak hobia beharren arabera erabiliko du. Pasa gaitezen orain Atarrabia herrira. Atarrabian bestakira argazki lehiaketaren edo txapelketaren 23. edizioa martxan da. Obrak urriaren 15-tik azaroaren 9-ra arte aurkeztu daitezke. Ez da epemuga bakarra, kasu honetan enkante publiko batetan parte hartzeko deia dagolako. Herriko 2 lursail eskuratzeko aukera dago eta eskaintzak proposatzeko azken eguna urriaren 26a izango da. Xehetasun eta informazio guztia, eremu hauek nun dauden ikusteko edota bestelako datuak kontsultatzeko, udalaren webgunera jo dezakezue. Atarrabiarekin amaitzeko nola ez beste izen emate epe bat. Kasu honetan 2017-2018ko ikasultean euskara ikasten ibili diren hoientzat. Diru laguntza bat eskuratu ahal dute eta baldintzak eta oinarriak udalaren weborrian zintzilikatu egin dira eta urriaren 15-tik azaroaren 9-ra arte eskatzeko aukera daukate. Bukatzeko beti bezala Iruña hiriko berriak. Arga ibaiaren ondoko zuhaitzen babesgarriak begiratu egingo dira kastoreen eragina etentzeko edo geldiarazteko bai. Instalazio hauek pasaden udaberrian jarritakoak dira eta animali hauen eragina ingurumenean ekosisteman alegia berez ona izan arren, zuhaitzak botatzeko duten moduari dagokionez ustekabeko erorketak izatea eragin dezakete. Hiritarren segurtasuna arriskuan jarriz. Horregatik udalak aipatutako ikuskaketa burutuko du. Bestalde urriaren 11 arte aurrendako futbol areto ligan apuntatzeko aukera izango da. Udalak antolatutako ekimena da 8 eta 11 urte bitarteko aurrentzat. Izan ere ikastetxeen, elkarteen eta kirol kluben bitartez hartuko dute parte umeek, baina esan bezala aldez aurretik inskribaketa beharrezkoa da. Horretarako urriaren 11 esan bezala azken eguna izango da eta xehetasun guztiak nola inskribaketa nola gauzatzeko ikusteko eta guztia udalaren webgunean dago. Spielberg zinemagileak egindako pelikula handien soinu bandek Gaillerrera iritsiko dira igandean, bestalde.
La Pamplonesak lagunduko ditu filmak eta hitzordua arratsaldeko 7etan izango da 10 euroko sarrerarekin.